Txomin, zurekin hasiko naiz. Eta Txomin, orain... Orain da, orain, orain da momentu. Bertxoa. Bai, bai, bertxoa. Animatuta hitz egiten nauzu, maixu. Wow. Animatu proba egizu. Zirtolari izateko jaio nintzen. Ziuna, tira. Aizu. Begira garmela, ja. Pasote. Kale. Bertxoz betea dut barrena. Ziona. Eta orain dik ez dut esan dena. Opa. Apa, garmela. Apa. Zertan aizea? Bertxan da izina. Oain dela azte bete enkargatu nahi eta aldu da, bengoz. Broma izango da, ezta? Ez zen nuen serio hartuko Txominek ateratako posterura? Lasai. Broma da ondena geri, zuetako norbaitek mesedez sinatuko ditau, badut prisa, agudu mesedez. Zeskatu dezu, Carmele? Badenetik pixka bat, kamisetak, metxeroak, pinak... Eta reñonerak, bidalketa gastuk barne, 5.000 €. Zer? 5.000? Gure herriari ez bataz lapurtua, azinean lurralde baskoa, ferreskuratu beharrekoa. Zaziak bat balaztia, zortziak bat gure egia, herri horia. Eta, hau! Baina... Azkena. Ue? Zer da, hau? Hauek Txomin Histon erreferente mitikoak. Txomin Artola, abeslari historikoa. Txomin Perurena, txirrindularia. Katxalin Txomin Er. Katxalin Txomin Er. Txomin Armendia, bertxolaria, hartu. Laura Txomintegi. Politikarioia idazlea. Ja. Ho, Txomin! Irautzalea! Eta hau? Eta hori... Txopin. Txopin? Bai. Frederik Txopin. Komposatzalea. Superfamatua. Letra baten gati pena ematen zian kanpoa usteak. Eta 5.000 € esan duzu? Bai. Gastuak barne, 5.000. Ba, gastu guzti hauekin, Txoministak izena mantendu beharra daukagu, derrigorrez. Azteko eta behin, dirua lortzeko ezagutzen ditugun baliabideak aipatu. Larra? Irautza zerga. Horretarako aurrena, armak behar dira. Bueno. Nik eskopeta bat badaukatetxean. Hobez ez. Hurrengoa, Carmele? Webserie bat egin. Webserie bat? Baina horrek ez du dirurik ematen, ez? Ez du dirurik ematen, keba. Txomin. Bizarrak endu dezu, ez? Bizarra? Ez? Ez? Keba. Bueno, eta zuk zer proposatzen duzu? A ber, nik proposan ezaket Junjun Brigade kontzertu benefiko bat ematea, baina zoritxarrez ez daukagu trompetarik. Litzatek ez da Madame Kontxesi ere torriko. Ja. Eta Rioja ardeo ibabez letzaskatuko bagenia? Rioja edo Araba Errioxako Rioja. Sekulako liskarrak dituzte beraien artean. Horretan ere estrategiarik gabe jarraitzen dugu. Oion goa edo. Badak itzera egin dezakegun. Utzi asmatzen. Beste 5.000 € zorra utziko digun beste zerbait. Baietz. Ez. Egin dezakegu crowdfunding bat. Sorry? Crowdfunding. Bi gauza behar dira crowdfunding kanpaina bat aurrera eramateko. Bat, kausa. Jendeak jakin dezan zertan inbertitzen duen bere dirua. Eta bi, komunikazio estrategia on bat. Ulertuta? Bai, Carmele, bai! Egoera latzean gaude.
5.000 euro lortu behar ditugu aste betean. Merezi aldu saiatzeak. Bai, Carmele, bai! Horregatik, gure onena eman behar dugu. Eta taldekide bat lurrera erortzen denean, altxetzen lagunduko diogu. Ulertuta! Zer, Carmele! Bai, Carmele, bai! Bai! Ondo da. Alderdiak dirua behar duela esateak ez du bat ere saltzen. Inork ez liguke xentimorik emango. Beraz, zerbait berria asmatu beharko dugu. Zer egin dezakegu? Mapin bat egin dezakegu? Liburu bat autoekoitzi? Kantu bat grabatu zer? Bai, Carmele, bai! Galdera bat egin zuet! Dokumental bat egin dezakegu. Gure proiektu politikoaren oinarri filosofikoak izango dituena. Oso ideia ona, Chester. Guztiak ados? Bai, Carmele, bai! Mondo da. Zu hasi zaitez horrekin eta ni jarriko naiz kontuak irekitzen Facebooken, Twitterren, Instagramen eta Kaixo Maitean. Eta Twentin? Twenti itxi dute. Eta guk? Guk zer egin dezakegu? Zuk larra saldu boleto batzuk. Boleto batzuk? Eta zin izango da saria? Ze sari, larra, inoiz ez dago saririk. Eta zuk, Txomin, zuk baliabideak bilatuko dituzu dokumentalarentzako. Bai, Carmele, bai! Ba, venga, ja, oraintxe, venga! Haupa. Yep. Bueno, aste bete izan dugu bakoitza bereginkizunetarako. Larra, zer moduz? Edo ni naiz, edo herri hau ez da lengua. Bi boleto bakarrik saldu ditut, eta nera monak erosi dizkit. Txomin, nola doa diru laguntzena? Oa, denbora gutxi haukagu, data txarrak dira. Honezkero Ainara Legardonek eramango zituen guztiak. Carmele, dagoeneko hasiko zen bere maitzak ematen rousurzino movida hori, eh? Crowdfunding. Bueno, movida hori, nola doa? Ez, gara itxarrek dira ere bai. Justo aste honetan hasi dira ere bai crowdfunding egiten Lazkaoko Artzaina Elkartea, Ekonomia Sozial Eraldatzailea Gizarteratzeko Kolektibo Errusiarra eta Munillaren aurkako Euskal Apaizen Kofradia. Ezin da horrelako proiektuen aldean ikusgarritasunik lortu. Alferrik da. Gauerdirako gutxi geratzen zaigu, ez dugu lortuko. Itxain, badakit. Eskatuko diot Twitterreko guru bati gure alde txio bat botatzeko. Seguru funtzionatuko duela. Seguru. Abildua aranago hiri jauna. Norbaitek 50 euro sartu ditu. Nork. Itxain, Garbine bihurrun. Ah, ze jatorra. Ze mitika. 150 euro. 1000 euro. 1500. 2000 euro. 3000 euro! 3000 hogei! 3500 hogei! 4000 euro! Vinga! Zer pasatzen da, Carmele? Ez dugu lortuko, 2 minutu falta dira gauerdirako eta 1000 euro falta zaizkigu. Gure poltsikotik jarri beharko dugu. Azkenean oso errekurtso erabilia da. Gure poltsikotik? Zuk egin duzu 5000 euroko zuloa, maja? Dirua ez da dila arazoa izan. Nik jarriko dut dirua, baldin eta... Baldin eta alderdiari txoministak izena jartzen badiogu, ez da? Lingo! Zer diozu, Chester? Ados. Carmele, Larra? Ondo. Ados. Toma! Norbaitek 1000 euro sartu ditu. Nori izan da! Nori izan da! Ikusi, txalan. Ez du jartzen, anonimoa da. Baina txoministak izena mantenduko dugu, ez da? Lartu dugu! Funding! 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 Txoministak izena mantentzen dugu! Funding! Gabon, ni naiz. Bez, deitzen izun eskerrak emateko. Zugabel litzateke posible izango hau eta... Ba hori, Robin Furtsin o movida horrena. 1000 euroena. Nola, ez dakizula zer? Crowdfunding. Crowdfunding. Crowdfunding.
crowdfunding. Crown is crowd. Crowdfunding. Crowd. Crowd. Founding. Funding. Ding. Ding. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Founding. Funding. Crowdfunding. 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 Windsurfing. Crowdfunding. Run surfing. Crowdfunding. Greenfunking. Crowdfunding. Rendalding. Crowdfunding. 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 Errazada. Crowdfunding. Confunding. Confunding.